Kaixo, Gazi. Kaixo, Atxaldeon. Zemur. Ondo, nekatuta pixkat, asterenak baina pozik, jazta. Astelena, betiria, astunak. Joder, yo creo. Non dituzunak. Momentu enten bitokitan egiten dut lana. Batetik egiten dut Gipuzkoako dantzagunean. Gipuzkoako dantzagunea da ere Diputazioko dantza zerbitzua eta errenterian dago. Eta gero bestetik Asteasuko udalarentzat egiten dut lana, komunikazio lanetan. Bi kasotan komunikazio lanak egiten ditut eta baita ere pixkat kultur proiektuak eta kultur lanak egiten ditut. Bueno, ogentzeko azta eta nungo azta. Ez, ni Añorgakoa naiz. Añorgako, bale, horregatik galdaka. Okagaizueneko Añorgako dantza taldean edo talde batean hasi zinen. Bai, hori da, nik, egia dantzagunean lan egiten dut, dantzaria ere banaizalako, eta Añorgan hasi nintzen dantzan, Añorgan bat zegoen, eta badago, dantza talde bat, ja urte luzez dantzan diagunan Añorgan, eta guk orduan maizua genukan Josema Mendiola, eta 5-6 urtekin hasi nintzen dantzan, nire anerra guztiak dantzaria dira eta ni txikina naiz eta ez zitzaidan beste horren tokatu. Zer da dantza zuretzat? Jo, bera, galdera hori azken moladan hasi zezkite egiten, baina arte galdutzen zuten zu zertarako ikut dantza, eta horren galtzete zer da dantza. Jo, bera, nik iruditzen zait, eta hau oso berandu deskubritu eten zerbaitan ere gan, nire burua espresatzeko erabiltzeten bide bat edo hizkuntza bada. Komunikazio bide bat, ez? Bai besteekin eta batez ere nire buruarekin. Iztuna banez, baina baita ere pixka satelitea banez. Orduan, dantzak laguntzen dit batzutan nire gorputzakin... Batzutan ez, laguntzen dit nire gorputzakin konektatzen. Bai, askotan egoten naiz gorputza tokiaten da burua bestean. Dantza egiten dezunean, egun bartzea, hortxe. Hemen, jendeari ezagutzen dugu musika bere. Musika mundutik edo zure kasua dantza mundutik, baina bestada zerbait ikasita daukazu edo egin adakazu. Bai, nik ikasi nituen giza zientziak edo humanidades eta komunikazio espezialidadean komunikazioan espezializatu nintzen. Horretik batzuk arkitektu izateko ametsa edo pedra daki, baina komunikazioa ikasi nuen eta ordutik hortan ari naiz lanean. Eta dantza modua suposatzen dut egingo ditu bolo batzuk edo zenolako boloak izan dira. Kuriosoa da, baina nik bolo hitza ikasi nuen musikan txartu nintzen. Bai, nik guk dantzan argiarekin egiten genituen ikuskizunak, eta Añorgako taldearekin ere bai, Añorgan, Donostin. Kasu batzutan izaten dira ikuskizunak, estenerako prestatuta, eta beste kasu askotan nik dantza tradizionala egiten dut. Orduan, ez dira exactamente boloak, zuk lehen aipatu duzu komunikatzeko dela dantza. Orduan, dantza tradizionalak nire ustez balio handi bat baldin badauka importantea da jendearekin zuzenean komunikatzen zera, ze plazan egiten da dantzan. Eta plazan dantza egiten dezunean zutan ni orain gauden bezala. Orduan, batzutan festarako egiten dugu, beste batzutan egiten dugu nolabait protokolarioa edo hitza oen serio etortzen zait, baina ritualagoa ez, herri guztia elkartzen den momentutan
Eta egiten dugu gauza berezi bat tokikoa, eta hori nik Añorgan egiten dut gure dantzekin, Zuberoan egiten dute maskaradekin, herri bakoitzean bereekin, eta horrek komunitatea konsideratzen du orduan. Nik horri igual polo ez dioke dituko. Niretzat zerbait sakonagoa eta politagoa da, eta poloak ere egiten ditut. Eta emanaldiak deituko zenioka edo Bai, batzuri bai. Azkenean askotan hori da, ez? Ikasitako hori, egiten dugu koreografiatu edo eszenarako prestatu eta publikoari emanaldi bat ematen diogu. Eta kasortan emanaldi edo bolo berdina da, niretzat politaia hori erromeriak edo ritualak, ez? Emanaldi batean dago ikusle bat eserita begira eta beste bat egiten. Baina erromerian edo tokiko dantza edo ritual batean denak dira parte eta hori da polita. Eta zenuzkoa da erromeriako esperientzia edo giroa. Oso ona. Bai, horrazkenean, mira, nik galdetu jaso zer da dantza zuretzat, ez? Nik esan nuke nire bizitzan momentu bakoitzan gauza diferentea izan direla. Eta nik, bueno, gaztea, hendi gaztea, ezen gaztea, gaztean nintzanean, hori da. Gaztean nintzanean, berbenatan eta egoten ginen, da hori izan dantza eta erromeria. Eta gero, nire anai hasi izan Tapia eta Leturiakin, eta Juan Antonio Urrultza hasi izan Bilbon dantza ganbara eta dantzaldi datuak egiten. Eta aspaldiko partez hasi nintzen dantza egiten, baina emanaldi izan gabe. Eta hasi nintzen plazan dantzatzen, aspaldi egiten ez moduan, eta zen gozatzeko ezin hori begira edo ez niretzat. Eta hori da niretzat erromeria bat, egiten du dantza niretzat, eta gaina normalean norbaitekin egiten du dantza. Egia da azkeneko boladan biolina jotzen dut, eta azkeneko boladan erromerian biolina jotzen dut, eta orduan, musikari lagunekin egiten dut festa. Ordea, dantzaria izateko hori falta bultako duzu, ez? Bai, batzutan biri amatik egin. Baina egia da orain, badaukate talde bateko parte naiz, Errebal izena du, eta hirukotea gara. Musikaria dira Eneko Don Rosoro eta Ixak Arruti, eta, hiruren artean oso, konexio harreman ona lortu dugu, eta egia esan jotzen ere asko disfrutatzen dut, eta ikusten jendea dantzan ere bai, orduan, gu horren parte gara eta asko disfrutatzen dugu. Errebal, bagutean durezu Telmo Esnalan dantza pelikulan. Bai. Ezer benolan Telmo musu bat. Musu bat, Telmo. Zemur baguteatzeko esperientzia hor. Netzat izan du ikaragarria izan du. Bai, ez? Bai, zenit, ez dizut esango zinefilo bat nahizenik eta pelikula pila bat ezagutzen ditutenik, baina asko gustatzen zaite zinema, eta hor ustartu ditut, zinema mundua barrutik ezagutzea, pelikula bat egitea, azkan parte guztiak, aurreko produzioak, gidoia, gero oso. Eta gero, hori dantzan egin dugu, gure lagun dantzari guztiak, belaunaldi guztiak egin dugu zerbait da, eta, oso esperientzia ederra izan du da. Eta gero, emaitza binara pantailan ikustea, impactantea da. Nek ikusi nun pantaila, eta emozionatuta dena, zabatu ez da pelikula hori bat nun dialogo kada da beti dantza eta dantzaren simboloa, ez? Bai, hori da. Guk Urbeltzen ikuskizunetan eta Urbeltzen ikerketetan parte hartu izan dugu argiakin. Eta Urbeltze bete esaten dantzaria simboloak mugimenduan, ez? Argia! Eta orduan, atzean, luze emango luke gauza asko esplikatzen, baina behintzat saiatu gara gure parte hori jartzen, dantzan transmititzeko parte hori. Eta nik uste hori lortzen dela bakarrik gozatzen dezuenean. Gozatzen dut,
eta baina dantzatia ezea, baina abusatuko ezin koreografoa izaten. Bueno, bai, gustatuko litzake zerbait da. Guk azkenean gaina badaukagu argian lan egiteko modu bat, Orbeltz da koreografo nagusia eta badaude dantza maisu batzuk, baina orain egin dugu ikuskizun bat izena ona Martin Zabakain. Hori da. Eta pixkanaka jungea urteekin dantzatzeko era batzuk eta pauso batzuk eta jasotzen, eta Orbeltzek esandakoekin gu ere pixkat koreografia prozesuan denborarekin sartzen jungea, orduan oso gauza polita da, eta bai, gustatuko litzake zerbait da. Aber, etorkizunean gaina gaztea baino gerri gogorrakin bihurtzen naizenean, gerri gogorreko gazte bat, orduan dantza gutxi egingoet eta bestea jarri beharko ditu dantzan. Mila. Zuri, eskerrik asko. Agur, eskerrik asko.